Txokolatea. Kakao aletatik sortzen den jakik gozo eta preziatua da, eta askoren ustez munduko plazer gastronomiko handienetako bat. Badakigu, bere jatorria Amerikako zibilizazio zaharretan dago. Maiek eta aztekek jada kakaoa edari gisa erabiltzen zuten duela milaka urte. Europan 16. mendean zabaldu zen. Eta gaur egun, munduan 4 milioi tona kakao inguru ekoizten dira urtero. Kakao ale horiek mundu osoko lantegitara iristen dira, bertan txokolate mota ugari sortzeko. Euskal Herrian ere badu tradizioa txokolategintzak. 19. mendean hasi ziren lehen lantegiak sortzen eta ordutik artisau lantegi asko kalitate handiko txokolateak egiten dituzte. Azken urtetan gainera, artisau ekoizpenak indarra hartu du, lehengai onak eta prozesu zainduak lehentsiz. Hoietako bat da, Arkupe txokolategia, Iruritan, Baztanen. Bertan, kakao aleak aukeratu, txigortu, eo eta txokolate bihurtzen dituzte, pausoz pauso, zapore eta testura bereziak lortzeko. Gaur, nola egiten da saioan, txokolatea eginen dugu. Arkupe Iruritan dagoen txokolategi bada, txokolategi denda izateaz gain lantegia ere badena, eta bertan lan egiten dugu, bain justu kakaotik txokolatearen ekoizpen fase guztia. Lan egiten dugu bereziki belaunaldiz belaunaldi izan den transmisio bati esker, ez? 5. belaunaldiari gara momentu honetan lanean, kasu honetan Garaxi Urtasun, eta, miaritzen naiz pixkat berari ere laguntzen, bereziki kakaoari dagokionean. Bai, eskuartean oraintxe ikusten duzuena jatorrizko herrialdean mazorka deitzen dioten bat da, ez? Artoari bezala mazorka deitzen diote, eta jatorrizko herrialdea aipatu baitugu, kakaoa originalki edo Ertamerikatik dator. Ertamerikatik gutxi gora bera gaur egungo Yucatan inguru hori, edo baita gero edatu zen pixka bat Amazonia aldera, ez? Inguru hortatik dator, nahiz eta gero Europaren munduaren kolonizazioarekin edatu zen baita Inondiatan Afrikara eta Asiara, ez? Eta gaur egun Afrika baldin bada ere munduko kakao ekoizle handiena, oraindik ere kakao hoberena, bere zapore aldetik eta bere aroma eta usaimen aldetik, oraindik ere Ertamerika inguruan kokatu daiteke. Arkupeko ekoizpena berezia da, Nafarroan bakarra garelako, hain justu kakao hazitik, honek barnean dituen hazi horietatik, txokolatea egiten. Ez dugu txokolatea jada eginda erosten edo bitarteko prozesu baten ondoriozko zerbaitekin ez dugu egiten, baizik eta zuzenean hazietatik lehen gaietara jotzen dugu, eta hori transformatzen dugu gero produktu bukatuak egin ahal izateko. Nagusiki Ertamerikako kakaoa erabiltzen dugu, bereziki Venezuelakoa, Maracaibolakoaren azpiko hegoaldeko eskualdeetakoa, eta beste zenbaitetan behar bada Peruko zonalde batzuk ere bai, Karibeko zonalde batzuk ere bai. Kakao bat ongi datorkiona gozogintzari orokorrean, baina bereziki fruitu idorrekin eta nasketak egiteko ona den kakao bat da. Behin kakaoetatik abiatuta egin ditzazkegu nahi ditugun, txokolatezko nahi ditugun produktuak, ez? Batetik badaukagu txokolateari bideratutako produktu guztiak, izan bonboiak, tableta ezberdinak, urrakin egina, naranja konfitatuak, txokolatean bainatuak, arrokak baditugu horiek, baina bestetik baita egunero eta freskoan lan egiten dugu gure lantegian ere, pastak, pastelak, tartak, eta horiek dakarten txokolatea ere guk egin izaten da eta hazitik egina da. Gaur ohikoa den bezala Venezuelako kakaoarekin lan eginen dugu eta gonbidatzen zaituztegu prozesu hori ikustera.
Gure lehen gaiaren hasiera hauxe da. Hemen ikusten dituzue, haziak, hauek dira kakao haziak, bai? Eta hazi hauek, lehenik egin behar duguna da hazi hauek garbitu. Hazi hauetatik, badira hor adartxoak, badira gaizki fermentatu diren haziak, badira gauza batzuk kendu behar dizkiogunak, eta hori dena eskuz egiten dugu. Begiz eta eskuz, kentzen ditugu hortik, normalki 5% baino gutiago den kopuru bada, baina hori ja kendu behar zaiena. Eta hori bae batean, joaten gara, pixkanaka kenduz, eta hola zakutik behin nahi ez ditugun gauz hori denak kenduta, pasatzen gara kutxa hauetara, eta kutxa hauetan ja bai, hor ditugu nolabait ja selekzionatuak edo hautatuak erabiliko ditugun haziak. Kakao hau Venezuelakoa da, hau da gehien bat erabiltzen dugun kakaoa oso ongi etortzen zaiolako, bereziki fruitidorrari eta baita gozogintzan oro har ere kakao egokitzen den kakao bat delako. Berezia da, ze badauka perfil sensorial bat oso iluna deitzen diguna. Ez kolorez, bai honekin bada zerbait, bada mito bat edo txokolatea zenbat eta ilunagoa ordun eta hobea dela, ez da inolaz horrela, baina bai kasu honetan guk deituko diogu aroma edo usai iluna. Hau da, panela, egurra, kafea, pixka bat hori oroitaraziko digun usaiak dituena. Usai hori bilatuko dugu, egokia delako, bereziki gero gozogintzan erabiltzeko. Aldiz badira zenbait herrialde eta zenbait jatorri, oso azidoak direnak, Madagaskar da horietako bat, Kongo izaten alda beste bat, Tanzania ere bai, baira herrialde batzuk, oso azidoak direnak, oso aroma frutalak dituztenak, eta horiek aldiz ez dira inongi egokitzen fruituidor egiten eta nahasteko. Bai behar bada zenbait bonboi egiteko oso onak izaten aldira, baina oro har gure ekoizpenerako, bai Venezuela, bai Karibeko herrialdeak, horiek dira gehien bat hobekien egokitzen direnak. Bereizi ditugu haziak, baditugu hautatuta guk egin ditugun hazi horiek, eta hauen lanketan hasiko gara. Eta bereziki orain definituko diogu kakaoak izanen duen zaporea eta aroma edo usaimena. Orain egingo diogun prozesuarekin, eta hau da txigorketa. Txigortuko dugu, 130 gradura, gutxi gora bera ordu erdiz, beti dago jolasteko tarte bat, haziaren tamainaren arabera, haziak duen azalaren lodieraren arabera, egiten duen eguraldiaren arabera, ze gradu egiten dituen. Guzti horren arabera izanen da 25 minututik 40 minutura bitarteko puntu konkretu bat, guk bilatzeko kakaoak berak biologikoki duen potentzial hori askatzeko. Eta hori nahi baldin badugu zehazki pixka bat azidoago izatea, bilatuko dugu hor, nahi baldin badugu pixka bat fuerteago izatea, bilatuko dugu, edo apaldu nahi badugu ere, bilatuko dugu hor bertan minutu konkretu batzuk edo beste batzuk, banen gara pixkat fintzen. Eta hori txigorketan egiten dugu, eta hemen ja ikusten duzu, kakaoa lehen ikusi duzuen kakao berdina, baina txigortua. Hemen ja beste usai bat dauka, hemen ja txokolate usaia dauka, ja ez haziaren usaia, ez usai gozpintxu puntu hori, baizik eta ja erabat txokolate usaia izango duen produktu bat. Garrantzitsua da azaltzea, kakaoa beti izanen delako mingotsa. Gero guk azukeran hasten aldiogu eta gozatu, baina kakaoa beti izanen da mingotsa. Eta mingotsaren barnean badira mingots ezberdinak. Badira mingots atseginak eta mingots desatseginak. Kakaoak berak duen genetikaren arabera eta guk landuko dugun moduaren arabera, gehiegi txigortzen badugu lortuko dugu kakao desatsegin bat.
eta kakao txarrarekin lan egiten badugu, beti desatsegina izanen da. Beraz, garrantzitsua da kakaoa bera genetikoki ona izatea, eta gero gure eskuak ongi erabiltzea, nahi dugun mingostasun atsegin hori lortzeko, eta gero azukrarekin gehituta lortuko dugulako bere potentzialtasun guztia ateratzea. Txigorketan potentziatuko dugu, eta bereziki aldaketa fisikoa da, baina garatuko da jatorrizko herrialdean fermentazioan egin zaion aldaketa kimiko hori garatuko da txigorketan. Horrek ahalbidetuko dio haziari ez hazi gusto eta usaia edukitzea, baizik eta txokolate usaia eta txokolate zaporea edukitzea. Gero dator, guantxe bertan eskuz egingo dutena egitea, ez? Da, puskatu eta azalaken ikusten duzu, badu kakaoak badu bere azala, eta badu interesatzen zaiguna, ez? Batetik azala eta interesatzen zaigun hazia. Guk hau nahi dugu, eta hau egiteko, makina honek berak egingo digu automatikoki, baditu hor bi rodillo hortzekin puskatzen dutenak hazia, eta gero azalak gutiago pixatzen duenez, hori aspiradora batek xurgatzen digu, eta guk behian jasotzen dugu nahi dugun hazi puskatu hori. Hor galtzen dugu kantitatearen eren bat gutxi gora bera, azalean doa. Azal kentzailea, ez deskaskari da hori da. Hiru laukoko txokolateak alperreingo do lauko. Hiru laukoko txokolateak alperreingo do lauko. Ona gorriak salduagatik ez dokusua galduko. Ona gorriak salduagaitik ez dokusua galduko. Uri oleak eroan deustaz, neuri aurtengo linoak. Uri oleak eroan deustaz, neuri aurtengo linoak. Hemen badaukagu hazia puskatua, pikorrean, dituko genioke hemen baztanen, bai? Eta hau behar duguna da, bihurtu halako ondar gixako pasta bat, ez? Eta hortarako errota hau daukagu, pre-refinadora ere deitzen dioguna, baina funtsan errota bat, ez? Eta hortarako baditu bi rodillo granitozkoak, eta goaz pixkanaka gehiago eta gehiago estutzen, eta lortuko dugu guk nahi dugun kakao pasta. Orain nahi garena da testura lantzen. Zaporea eta usaimena, iala funtsezko bi ezaugarriak, horiek ja badatoz batetik genetikoki nahiko ezarriak dira, bestetik fermentazioa ongi egin bada, hori genetika hori garatu ahal izan da, eta gero guk txigortu dugunean hirugarren pauso garrantzitsu hori da. Guzti hori dena atera diogu, potentziatu dugu, eta lortu dugu da txigorketarekin bere zapore eta usaimena hori izanen da. Hemendik aurrera datorrena da testura, fintzea. Fintzea azukrarekin nastea, beste lehengai batzuekin nastea nahi bada, eta baita ere pixka bat zuzentzea, badituen behar bada azidez gehiagizkoak, edo oso fuerte baldin badator pixka bat apaldu daiteke, oso ongi ikusten badugu bere hortan utzi dezakegu. Hori ja zuzenketa txikiak hemendik aurrera datoz, baina oro har esan genezake da bere kakaoaren aroma edo usaia eta zaporea da finkatuak dituela hemen. Txigorketan oso garrantzitsua da, usaimena, dastaketa, eta hemen da goaz pixkanaka gehiago testurari begira eta azkenengo zuzenketa horiek egiteari begira.
kakao pasta hori lortu dugu, eta kakao pasta hori orain hemen daukagun tolba handi hontan egingo duguna da azukrarekin nahasi. Nasketak, formulak eta nasketak hemen eginen ditugu. Hau da, tolba bat, temperatura pixkatxo bat igotzen diguna, eta nasketa pixkate irabiatzen duena, mugitzen duena, plastilina testura duen zerbait lortu arte, eta hori da gero errota handian finduko duguna. Testura, azken testura edo nahi dugun fintasun hori lortu arte. Baina nasketa hemen eginen dugu. Nahi baldin badugu ehuneko txokolate tableta bat, ez diogu deus nahasiko. Zuzenean ikusi duzuen kakao pasta hori hona bere botako dugu, hemen nahasi eta berotuko dugu pixkatxo bat, eta zuzenean birfinduko dugu edo refinatuko dugu. Kasu hontan, hemen 160 daukagu, beraz, 160 kakaoa badauka, kakao hori, orain arte ikusi duzuen kakao pasta hori, eta 140ko azukra gehitu diogu. Beraz, hori da, hemen nahasi dena, eta pixka bat berotu ondotik, orain pasako dugu gure errotan ditik. Txokolate esneduna egiteko ere, nahasketa hemen eginen genuke. Hau da, txokolatearen oinarria egiteko nahasketak. Besterik ez bada ezin eukidena, besterik ez bada ezin eukidena, besterik ez bada ezin eukidena, besterik ez bada ezin eukidena. Neska xarmanta daukat hausi berutarra, neska xarmanta daukat hausi berutarra, hitz gutxikoa baina da nere perra, hitz gutxikoa baina da nere. Gure errotan ditik kakaoa nahasketa hori pasata, hasieran bai edukiko duolako testura plastilina elixako zerbait, bai bigunia izanen dena, gaina sedosoa. Gero ja, denborarekin oztuko da eta gogortu ez, eta hartuko du txokolatearen ohiko testura. Eta badago detaile bat, merezi duena ez arreta jartzea, eta da kolorea. Ikusten duzue nola txokolateak edukiko duen marroi argi batzutan, marroi ilun, batzutan zerbait pixka tono gorrizkagoa, baina kaoba, bai tono hau. Inoiz ez da izanen txokolate edo kakao beltza. Beltza delarik, beltza baldin bada, ikusten duzuen hori, beltz iluna baldin bada, horrek erran nahi du kalitate txarreko kakaoa dela, sobera tostatu dena, sobera txigortu dena, berak dituen usai eta zapore desatseginak estaltzeko. Ongi eginda dagoen txokolate batek behar ditu 2-3 osagai, ez gehiago, eta normalki kolore hau, kolore marroi iluna. Hau izanen zen gela honetan egingo genuken azken produktua edo gero txokolatearekin bonboiak, tartak, tabletak, olako gauzoiek denak egiteko, oinarria jada hau izanen zen. Beraz, azitik lehenik hau egiten dugu, eta gero hemendik produktu bukatuak. Gaur ez bexamelik, ez da ere pastelik, gaur ez bexamelik, ez da ere pastelik. Ai, bexamela eta pastela, ai, bexamela eta pastela. Gipuzkoan neska bat txotxeti-txotxera, Gipuzkoan neska bat txotxeti-txotxera, zintzurra bustita eta masailak epelak, zintzurra bustita eta masailak epelak. Etxera bidean bota zidan pela, etxera bidean bota zidan pela. Bueno, ikusi duzuen bezala, gure abia puntutik, kakao azietatik, nola txokolatezko produktu ezberdinak egiten ditugun, hemen iruritako arkupen, eta gainera baden prozesu bat oso berezia dena, Nafarroan bakarrak baikara azitik zuzenean ikusten dituzuen produktu guzti hauek egiten, eta nahi duzuenerako hemen gaude Iruritan, Elizondoko dendan ere bai, zuei gauza goxoak eskintzeko.
Txokolatea, zerotik bukaerara. Zeren benetan nork ez du gustuko txokolatea.